mistletoe. Nobody's watching now, but even so, I think it's best to be discreet. Meet me underneath the mistletoe. My Juliet, I'll be your Romeo. We'll have a front row seat. 2 eggnogs and 1 hot toddy, a kiss I can't resist. We'll move our names from nice to nice. Gabon giroa murgiluta gaudenaren seinalea gure herrietako erakusleihoetako apaingarriak dira. Dotore jarri dituzte aurten ere hainbat komertziok eta urtero legez erakusketa lehiak eta kantolatu dituzte hainbat udalek. Gu 3 irabazlerekin izan gara. Oñatiko irabazlearekin, Bergarakoarekin eta Arrasatekoarekin. Oñatiko Juanitosa dendan aurkitzen gara, hementxe 3 artistekin izan be zuen lanak sari xeuki dugu aurten. Bai, lehenengo sarietara du eta oso posi gara. Ez da lehenengo aldixa gainera, zuek badakotzu esperientzia arlo honetan? Bai, aurten 3. urtea da lehenengo sarisa irabazten dugula, bai. Eta bueno, nolatan sortu zen ideia hau, pixkatxo bat azaldu zelako erakusleioa ipini dozuen? Bueno, egun batien nolaxen berbetan egon ginean, tontamitien urte neuen hori, eta bueno, bazkeni esan ginen, bueno, zatik ez du ipintien trena. Eta bueno, hola urten da. Izan be, oinatin sasoi batean trena, euen? Bai, euen, horregatik igual Isabel hori bonbilatxua piztu inimen, ez dakit zela izan zen, baina bai. Gainera, erabili duzuen material asko, birziklatua da, aurretipe erabilitako materiala dakotzu erakusleioan. Bai, hala da. Normalean urtero erabili izan dugu beste urteko materiala, bai. Arrama batzen ibili zai, argazki poli bat badau erakusleioan, esplikau pikintxo bat. Bueno, bai, erramak ekartzen duzkue, hemen arraten semiak ekartzen duzkue menditik, eta berriz argazkixea da, egon baten San Martin egun edurtuta eguan, eta argazki batetara esan, da bueno, oso politia zen, da pentsa egunen hori pinkia. Edurra bepini izatzu, detaile dana dako, Dana, falta da bakarrik zeo zer ipintzia. Brinkola oñati, edo, bueno, hola itxiku. Arrate, komentatzen nostazun erakusleio batek zeo zer esan bidagoela betik. Bai, betik esan bida da zeo zer. Ez da ipini haimen hause, beste gauza bat, ez emun bia da zeo zer. Ez dakit nola esan. Sentimendu bat, transmitio inbida. Bai, transmitio inbida da, bai. Eta olako erakusleio poli batek jendia erakarriko da, jendia gerturatuko da, igarri duzue jentia animatzen dela erakusleioan geratu, bere denboria hartu? Bai, jentia gainera zain egoten da, eskaparatiak ikusteko eta guri dendara sartu eta esatera oso politia dauela, o bai, gustatzen danean, bai. Izan bez, sasoi baten jentia geratzen zen? Bai, geratzen da, eta danoz hartzen dira. Oso politxa daukazu ipinitza, osea, azkenian, dana posik. Gabonetako apaingarrien denda berezi bat baseukatzuen joindela urte batzuk, lehen geixo zaintzen zen Gabonetako apaingarrixak. Ez da gizen bat urte pasau dira, baina ipini geben denda bat Gabonetako gauzak pitxiak. Nazimentua, subaitzak eta lehen saltzezian gauzak geixau. Zati gaurko jente gaztie badakizu, bueno, pasamos un poquito olímpicamente. Baina lehen izatezan, lehengo herritianeko dendazarra, guk ara faten ginen eta ipintxe ginen Gabonetako gauzak. Eta oso gauza politiak egotezian, eskaparetia, bueno, zaiak eten ginen, ondo ipintxen, eta politia egotezan. Oñatiko udala 11 urte doia lehiaketa antolatzen, baina zuek beti apaindu duzue erakusleioa. Bai. Aldanik eta onduen beti, Aldanik eta onduen beti biligara ipintxen, da, bueno, saiatuta. Betik ideak hartzen, lehenengo ideak hartzen. Eta gero, materiala, zela ipiniku, nola erosiku, etxeko gauzak behin ingeben beste batzu,
Osea que, bai. Izan be, herri bat denda gabe, ez da bizirik. Ez, herri tristia da, Ez gara konturaketan, baina herri bate dendabarik tristia da, bai. Eskerrik asko, eta segi olako erakusleio politak egiten beti, ez bakar gabonetan. Bai, betik, Bai, betik, gu behintzet eskaparatik ipintzen du betik, bai. Betik, saiaketan gara ondo ipintzen, bai. Meet me. Eta oinatetik Bergara etorri gara, izan be, Bergarako erakusketa lehiaketa Izeder Eskulanak eskuratu dau, Edurne eta Elena, kaixo. Kaixo. Bueno, zuen lana, eskusinjakua, apur bat kontau zelako erakusleioa dakotzuek. Bueno, asmoa zan pizkatzo bat eskaparatea izatia simplia, ez oso beteta, joan zan urtean euki gauen bat oso nahiko beteta zeuena, eta aurten nahi genuen guztiz aldatzia. Eta bueno, pizkanaka joan ziren ideiak sortzen, eta dauzkagun materialak erabiltzen, eta bueno, holan suertatu zen eskaparate hau. Egurra protagonista, baina eskuz margotutako egurra. Bai, bueno, gurra, lientzua, danetik dauka, eta, bueno, agertzen da neska edo eskuz margotuta dago, bai. Erritxarren sarrixabe, jaso dozue, horrek benetan aparteko ilusio egin da. Bai, ez ginoan espero inundik inora bez. Bai, oso posigare. Izan be gaur egun jendeak baloratzen dago, ezta? Eskusinjako lan bat, zer dagoen eskaparate horren atzian. Bai, nik uste dut Bergaran baloratu ditzen diela eskusinjako gauzak, eta, bueno, ona beti etortzen dira ikustera, esaten daue politza dala, eta bai, Bergarako jendia baloratzen dago, itzen duguna, bai. Eta zer esan dutzu kalian jentiak? Oso politza dagoela. Hori, simplia be bai, ez dakit simplia o sensillua, ez dakite, baina elegantia dagoela eta politza dagoela. Bai. Eta oso esaldi polita dau be bai, mezu poli batekin osatu dozue erakusleio hori. Bai, ze horri be bueltak eman diogu, ze mezu jarri, zer ez jarri, ibili gare, bai interneten, gure aldetik, eta azkenean hori mezua ikusi genuen positiboa zala, politza zala, danok praktikan jartzekoa, eta ez dakit, ondo gelditu da azkenean. Eta positibismo hori be erakusleioak transmititzen dago, ezta? Bueno, asmoa hori da, lortzen dan edo ez, jendiak esan beharko dau, baina bai, nik uste bai. Azkenean mota honetako lehiaketek, bueno, bultzatzen daue herrixak koloretsua o alaia egotea. Bai, durarik gabe. Azkenean herrizan komertzio gabe eta eskaparate gabe hiltzen doia. Eta gure asmoa da, pizkat bizirik egotia, herrizan. Bai, hori da gauza bat esaten dozkuena, Ona etorri gineanetik, egon zan mengo eskaparatia itxita denboratxo bat, eta jende askok esaten dozku, zelako argitxasuna, zelako alaitxasuna, bizitza emon jatzuen kaliai, eta bueno, lan kalian gelditzen dotzuenian, eta lako gauza bat esaten dotzuenian, superposi gelditzen. Eta Bergaratik Arrasatera etorri gara, izan be, lehen saria Otamendi Arategiarendako izan da. Eguerdion, Jose Ramon. Eguerdion. Bueno, eta zorionak izan be, makina bat burua uste ekarri dagoen lan honek lehenengo sarixa jaso dago. Bai. Buru uste asko. Lan asko dagoen atzian, azaldu pixka bate ideia nondik etorri izan? Idea etorri da gure hilo baten bidez, baina, bueno, berak egin daue lan asko hemen, eta gero beste txekon arten dena landuta eskenen bauri edo da. Argazki ederba, Santa Mazetako dantza ikusten da bertan, argazkia izan da oinarri. Bai, oso gauza politie atara da, gero egiteare nahiko zai izan da, baina, bueno,
aizkenen oso ondo gelitu da. Olentzeroa bai, baina aurten Mari Domingibe hortxe eskaparatian jarri duzue. Bai, bakarrik ez gendun utzi nahi eta landuta jarri dugu. Hau dana herritarrendako egin dozuela. Noski baietz. Hau guretzako oparia ondina da jendek ematen dizun eskerrak. Gutzako da importantena sariak eta oso ondo daude, baina da bezerokatik. Izan be, azaroa bukeran, gentiaia galdezka, zer jarri behar dozue, noiz jarri behar dozue? Bai, urteroko da. Azaroan ia abenduna aiagatzen ari garenen, jendeia ze pentsatu dezen da, ahondigo erdie pentsatu hori dau. Baina, bueno, jende asko gustatzen zaio. Makina bat sari irabazi duzue, 18 urtean parte hartu duzue, eta sari desente. Bai. 18 urteetatik ia 10 sari bat duzue, eta, bueno, batzuk aurreneko, batzuk hirugarrengok, eta, bueno, denetik dago. Baina saria ondina da bezeruna. So let's turn up the heat.